Gaurkoan Bidasoako ahotsak saioaren barnean, gure eskualdean martxan jarri den proiektu berri baten inguruan hitz egingo dizuegu. Hain zuzen ere, Bidasoa kilometro zero izena daraman proiektua da, eta ekoizle zein kontsumitzaileen artean harreman bide berriak sortzeko helburua duen proiektua dugu. Bidasoa kilometro zero proiektua gertutik ezagutzera murgilduko gara, eta horretarako proiektuaren ideiaren inguruan hizketan hasiko gara. Nola sortu zen proiektu hau martxan jartzeko ideia? Oso era natural batean sortu zen. Izan ere, lehenagotikan geneukan baratza kooperatiba, hemen daukagun ikusten duguna aldatxa, bazegoen baita Labore Txingudi elkartea, zela bertako kontsumoa, bertako elikagaia kontsumitzeko elkartea, eta bazegoen baita bertako ekonomia sustatzeko tokiko garapenerako kooperatiba txikia zela iritikat. Orduan, izan da, isertzea eta pentsatzea honen inguruan nola aurrera eraman, baina oso era naturalean sortu den zerbait. Izan ere, esparro lantzen genitun elkarteak eta kooperatiba txikiak ja existitzen ginen. Orduan izan da, elkarrekin iseri eta pentsatzen hasi nola hasi pixka bat aratago joaten etxe edo familia nukleoetatik aratago nola iritsi publiko zabalago batera. Eta hortikan sortu zen ideia ez bakarrekan saltzeko familiei, baizik eta jantoki kolektiboetara. Bale, eta lehen ideia horretatik abiatuta, orain ze fasetan aurkitzen zarete? Hori, lehen ideiarekin hasi ginen duela urte bat gutxi gora bera, Iritikat kooperatiba txikiak aurkeztu zuenean, gurekin batera, Eusko Jaurlaritzan diru laguntza bat hau martxan jartzeko. Orduan, hasi ginen elkartzen, hasi ginen baita ekoizleekin egoten, bai gu baratze zainekin eta baita beste ekoizle txikiekin, eta gero azkeneko hilabete hauetan ja jarri gera harremanetan jantoki kolektiboekin, bai jantoki soziala, bai eskolak, baita zaharregoitzak, eta orduan oren gaude aurkezten gure eskaintza zein den jantoki kolektibo hauetan. Bale, eta zeintzuk lirateke zuen helburu nagusiak? Gure helburu nagusia da agroekologia eta bertako ekoizpena eta ekologikoa dena sustatzea. Eta pertsona guztiak eta batez ere kolektibo zaurgarrienak horien artean bazterketa egoera arriskuan daudenak, bai zaharrak eta baita haurrak aukitzea janari osasuntsu bat eskaintzeko aukera eta baita bertako nekazariak lehenengo sektore indartzea. Orain proiektuaren filosofia ezagutzen sakonduko dugu eta kontatu dezakezu pixkat zein balore jarraitzen dituzuen proiektu hau aurrera eramateko. Azken finean Labore eta aldatxan barruan edo lantzen diren baloreak edo idei nagusiak lehen aipatu bezala, agroekologiaren sustapena, gero ahalik eta jende gehiagori ahalbidetzea kalitatezko eta osasungarri den eta nahita nahiezkoa dugun janaria eta nolabait gertukoa dena edo sustatuz, ez? Azkenean beti saiatzen bai gara, hemen inguruko ekoizleak bai nekazaritza inguruan edo bestelako jakiak edo osatzen duten beste ekoizle horiengan ez dakit, haiengan edo ez dakit pisua edo jarriz, ez? Filosofia berez hori izan daiteke. Gertukoa, garaian garaikoa, azkenean da nolabait izaera pentsatzeko era pixka bat aldatzea eta naturarekin harreman handiago izatea, ohituta gauden harreman ekonomiko edo merkantilista hori alde batera utzi zen. Komentatzen zenun hori globalizaziotik ez aldentzeko beste proposamen bat egiten duzuela zuek eta proposamen honen barnean ekoizleak, kontsumitzaileak, zein saltzaileak sartzen dituzue, ezta? Hori da, hala da. Bale, eta zer nolako harrera izan du proiektuak jendeak, hemen eskualdeko jendeak horrelako proiektu bat gertuan eukitzeko gogorik altzeukan? Kontua da, azkenean, gogoa zeukan jendetik abiatu dela, ezta haiek ere, nolabait orain proiektu nagusiki hemen bi hauek dira aspalditik gabiltzanak lanean, eta bertan ibili garen heldutu gea eta familiare izan dugu, orduan ere beste arlo batera pasa dugu gure hasierako idei hori, eta orduan guazen esatea, harrera izan daiteke, egia esan hasiera baten eremu murriztu batera edo gelditu dela, baina edabidei esker bari gehala zabaltzen,
Eta egia da, aurretik ere genekila zenbait ikastetxeetan adibidez, bazutela hori aurrera eramateko aukera, baina legalki ez zegoen aukera hori, orduan nolabait aukera hori berriz ireki dela eta ikusita, jendea gero eta gehiago gerturatzen ari da. Hori gehien bat jasoko duten horien aldetik, ezta? Baina egia da, ekoizle garen aldetik, beti da nik izan dugula holako gauza bat garatzeko nahia, eta saretzearen historia beti izan da horrez. Adibidez Agroaldea bera holako proiektu da, eta azkenean beste hau nolabait osagarri izan daitekeena, hori, ondo dator, baina. Eta hauxe da zuen lan eremu bakarra, beste tokietan lan egiten duzu edo nola garatzen ari zarete proiektua? Ados, gu Aldatxa bezala eremua hauxe dugu, harremanetan gaude beste ekoizle batzuekin, bertan sarearen barruan edo gelditzen dianak, Leire bera da, Muntza zeakoa, izango dute baratzekoa da Agroaldean bertan dagoen beste ekoizle bat, eta gero Lezoko lurren orenarekin ere badugu harremana. Nolabait gure arloa, Aldatxari dagokionez, hori da, nolabait ekoizleekin harreman hau edo lantzea. Gero, bigarren aldea dela, bestelako jakiak edo lortzearen alde hori, azkenen laboreren eskutan gelditzen da, dagoeneko egiten du lan bat baita, baina hori dendatik haratago joanez, bere esparrua hori da. Bale, eta zer nolako produktuak lantzen dituzu hemen? Guk beti egin izan dugun bezala eta filosofiarekin elotuz, bertako eta garaiko barazkietaz ari gera beti, orduan, eredu bat tomate ez dugu izan urte osoan zehar, bakarrik garaia denunean, eta hori gure kasuan antzeko moldatzen dira, laboren bitartez egite duten beste ekoizle horiek, azkenean garaiaren arabera, azkenean naturak markatzen baitu hemen erritmoa, ezta? Proiektu honekin amaitzeko eta prozesuari amaiera emateko, pixkat amaierari begira hitz egingo dugu eta horretarako kontatu diguzu pixkat nola ari zareten garatzen proiektua eta etorkizunari begira zein helburu dauzkazuen. Pixkat proiektua fase ezberdinak izan ditu eta orduan lehenengo fase bat izan da pixka bat ekoizleak erabat identifikatzea, hau da, eneko lehen hitz egin du Aldatxa eta inguruko ekoizleak, euren sarean daudenak, laborek ere lan egiten du ekoizle ezberdinekin, eta orduan pixka bat identifikatzea zein produktu mota diran jantoki kolektiboetara bideratu daitezkenak, orduan horrelako katalogo bat egitea izan zen, orduan ikusita ekoizle bakoitzak eskaintzen zigunetik, zertzen jantokietara eskaintzitekeena, bestetik izan da jantokien identifikazioa. Hor azkenean, kolektibidade asko daude eskualde mailan, lehen esan diran bezala, kolektibo zaurgarri horiek, ikastetxeak, zaharregoitzak, jantoki sozialak, errealitate bada horien gainean da ez dutela guztiek sukaldea, ez dutela guztiek sukaldatzeko ahalmena. Orduan, cateringekin funtzionatzen da asko. Orduan badago parte bat identifikatzeko espresuki sukaldea daukatenak eta bertan sukaldatzeko zuzenean produktua eraman eta sukaldatzeko ahalmena duten horiekin eta behin egin denean sailkatze hori edo ikusi hori jarri gara harremanetan kolektibidade bakoitza proiektua aurkezteko eta ikusteko nola implementatu daiteken. Proiektuari dagokionez helburua izango litzateke irailetik aurrera proiektu piloto bat osatzea. Hau da, hainbat jantoki atxikitzea produktu jakinen batzuekin. Hau da, ezin dugu sinestu, aldi berean atxikiko direla jantoki guztiak eskaintza guztiari baietz esanik, badakigu hori oso zaila dela. Eta azkenean, guk behar duguna da une honetan, irailetik aurrera edo gustatuko litzaiguke martxan jartzea proiektu pilotu hori behintzat ikusteko zein puntoraino egingarria den. Azkenean, zenekok esaten zuen filosofia hori zabaldu behar da, jendeak sinestu behar du, kilometro zeroren ideia geroz eta gehiago zabaltzen ari da, baina gauza bada publizitateak esaten diguna eta publizitatetik entzuten dugunaren arabera nola ulertzen dugun, eta beste izango litzateke gehiago filosofia hori benetan zabaltzea eta jendearen gana iristea. Orduan,
epe luzeago batetarako ideia bada, filosofia bada, naiz eta proiektuak, esan dugun bezala, Euskal Jaurlaritzako finantziazioa daukan eta Europatik etortzen den finantziazio batetatik, ez da bakarra hemendik sortutako ideia bat, sintonia batean dago, markoa handiagoa da, orduan izango litzateke epe luzera ere bai, ez amaitzea, eta pixkanaka jendeak asumitu ahala, sinestu ahala, atxikitzen joatea. Baina une honetan, errealitatea da, irailetik aurrera, proiektu pilotu hori jartzen ari garela, eta elkarrizketatan ari garela kolektibidade horietako arduradunekin. Sukaldetako arduradunak, zuzendariak, ikusteko, ea pixkanaka, produktu horiek egiten dugun eskaintza hori, sartzen joan daitekeen sukalde hauetan eta jantoki hauetan. Orduan, ikusten ari gera, hainbat jenderengatik, motivazio bat. Ideiarekiko orokorrean badago horrelako motivazio bat, esan digute, eskerrik asko, etorri zarete eta gutxienez mahai gainean jarri dugu gaia. Hor dagoen gai bada, entzuten dugu, eta batzuetan ez diogu ekiten. Gutxienez, etorri zarete jarri dugu mahai gainean gaia, eta guretzako ere bai motivazio bat ekiten hasteko. Orduan, ez dakigu zehatz-mehatz zer egingo duen, zeren, fase honetan ere bai, une honetan gauden fase horretan, identifikatzearena edo ikustearena elkarrizketetan faseetan, ikusten ari garena da, jendeak ondo ulertu behar duela, ikusi behar dituela zeintzuk diren beren aukerak, eta guk ere, baloratu behar dugula edo ikusi behar dugula zeintzuk diren aukera benetazkoak, horretarako laguntzen diguna da, elkarrizketa hauek laguntzen digute errealitatearen azterketa bat egiten, eta ikusten, benetan, Bidasoan kilometro zero ideia hori, jantoki kolektiboetan, izan daitekela, epe ertain luzerako errealitate bat. Behar batetatik bezala planteatuta, baina errealitate gisa, berehalakoa izatea zaila dela, baina horretarako lan egiten jarraitu behar dugula. Azkenean komentatzen zenuna, hau guztia ideia edo filosofia batean oinarrituta dago, eta azken finean, azken aldian, zabaltzen ari den ideia edo filosofia batean oinarritzen zarete zuek, eta hemen eskualdean filosofia hori garatzeko baliabideak baduzu ez, lur emankorra da, eta hori ere beharrezkoa izango da ez, proiektu aurrera eraman ahal izateko. Hori da, lur emankorra da, eta ez da bakarrik lurra, azkenean badaude baita ere beste ekoizle mota batzuk, demagun haragi ekoizleak, edo baita ere animalietatik ateratzen diren lakte edo horrelakoetan ere bai, badaude gure inguruan, eta orduan haiekin ere bai, harremana oinarrizkoa da, eta hori da baita ere gure eskaintzaren parte bat. Errealitatea hau da, Bidasoa kilometro zero da gure proiektua, gure eskualdean oinarritzen dugulako, baina badaude antzerako proiektuak aurrera eman dituzten eskualdeak. Orduan, eskualde haiekin ere harremanetan gaude, elkarrengandik ikasten ari gara, eta orduan, hori ere, naiz eta txikitik hasi, hori delako gure helburua eta hori delako gure eremua, sarean gaude, eta saretze hori egiten du horrelako iniziatibak handiagoak izateak, baina ez tamainaz, zeren gure interesa beti da lokala eta eremu gertukoa, baina elkarrizketa, ideia, filosofia eta esperientziak elkarbanatzea sare horretan. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, beti Bidasoako ahotsak saioaren barneko elkarrizketatuei galdera bera egiten diegu elkarrizketarekin amaitzeko, eta da, zer lotura daukazuen zuek Bidasoa hitzarekin. Imaginatzen dut zuen proiektuaren kasuan, lotura hori ezinbestekoa dela, ez? Azkenean, Bidasoa kilometro zero proiektua beraren izena da, eskualdean pentsatzen ari gera, eskualdean lanean ari gera, une honetan, bereziki, behe Bidasoa, zariko ginateko, orduan Irun eta Hondarribiako jantoki kolektibo guztiekin saiatzen ari gera harreman horiek izaten. Orduan, kokapena, fisikoki kokapena bertan dugu. Ez bakarrik proiektua, baizik eta proiektua eusten digun 3 elkarte edo kooperatibak. Azkenean, Hondarribiako lurretan gaude, Aldatxak bere lurrak, bere ekoizpena Hondarribian egiten du, Labore eta Iritikak, Irunen daude errotutak, baina Bidasoa, Txingudi,
eskualdeko ideia hori dugu buruan, eta kasu honetan proiektu honetan espresuki Bidasoako eskualde honetan oinarritua 100%. Bale, primeran, eskerrik asko zuen hitzengatik eta jarraituko dugu proiektu honen evoluzioa gertutik. Bueno, zuei aukera ematearren, gure proiektua zabaltzeko aukera izateagatik eta besterik gabe, mila esker. Oso ondo.